Kaixo txoriene, eguerdion, hementxe Zigor Iturrieta. Eta Zigor baita ere. Zigor Iturrieta eta Patricia Viteli. Bi errezeta oso goxokin. Gaur martitzena da, gaur ez daukau gai berezirik, beraz, gaur errezeta libreak. Vale. Eta nik horrekatxik egarriot lehatza. Eta sarrera, pikatzeko urdaia espiko pixka bat ekarri duzu lehenengo, eta ero bigarren hau lehatza da. Ikusi da nuen, hau da, detaila Vitelin partetik. Ogi pusketo daukat dana. Postio, ez jangei xau, hau osagai bada. Zuretzako zan, zuretzako. Baina hau osagai bada, benetan errezetarako. Sarrea moduan urrengoen ekarriko zut, ilusinio itxen botzu. Orduan, bia batera da. Bai, hau da, hori, itxaso eta mendia, lehatza, urdaia espikoakin. Hala. Eta zuk, zaukotzu. Urdaia espiko derra, hor. Atzo esan izun tataki bat ingo nola. Bai. Tatakia normalean beti izaten da, egaluzea, o egalaburra. Bai. Eskerrik asko talde. Eta oingoan, ingo du, behi tataki bat. Prozedura berdina izango da. Bueno, behiez! Lehenko azteko bisontea neukan oskailuan. Bale. Eta bisonte entreko tartut. Eta ingo dugu hori gutxi inda, sesamo hasia gainetik, gerolako saltza japoniar bat. Ontxe, zu, jan lasai, nik errezetia konta biotela. Tipula fin moztu eta ondo erregozi karamelizatu arte. Gero esne gaina bota, bixerra urdaia azpiko eta birrindu. Bitxartian ingo itxugu patatak eta piparrak bebai. Eta gero legazak xerratan moztu, zu bizian kozinau asan aldetik minutu pare bat, gero beste minutu pare bat beste aldetik, eta saltza oinarri isa jarriko, gero pipar batzuk, patatatxo batzuk, arraina, urdaia azpiko gordin xerrak gainetik, eta berrexiakin apainduko. Bitxia, ez? Bueno, bakitzu segatik. Bota, a ber. Dan bitxia. Zenik nire intentzioa esan edamameekin egitea. Zer da edamamea? Edamamea dia olako hilar batzuk. Bai. Hilarrak izango bazien bezala. Baina japoniarrak. Vale. Eta orduan errazta hau bertako holan liburu baten, bertakoa esan, baina liburu baten aurkitzu noan, desan aben bitxu. Zako kuriosue, probaukot. Baina gero edamameak ez ditxetu aurkitzu. Baina bitxia edamamea baino niretzako gehiago da lebatza eta urdaia azpikoa, hori da. Bai, bueno, niretako horrek itxura hona zaukan argazkixan bintzat, probauko ontxe. Eta gero, enitxunez aurkitzen esan dut, bitxu, txorieneko hortuko isa danak dauz olan gorri-gorri. Zeia, eguzkixan mondotzi hor egon die hilabetiotan, baina arrabu ditzutonan batzuk txikitzuak eta esan dut bitxu, honek erabiliko ditut. Zerek eman diela, zer esan duzu? Zer da hori? Eguzki? Zer da hori? Eskatzu ezagun egiten, ez da? Ez dut aurten behintzat, ez dut gehiagik ikusi eguzkia, ez? Eguzkia, bai. Gure semea eki da gure semea, eta eskerrak guk eki etxean daukagula, gure eguzkia. Ze aurten egia esan, ur faltarik ez daukagu. Ez du, aurten ireki behar izan dituzte, presak eta behin baino gehiagotan, ze hori ez dugu izan. Bueno, urdaia espikoa daukagu hor. Ez prostitutoa. Zelengunean bat ez da, prostituto ez da hitzer, Italiako errezeta batetik eta ez da hitzer. Nola hain aldut prostituto eskatzen dago errezeta bat, non prostitutoa erabiltzen da. Dago prostitutoa da. Bueno, Kroazian ere badago, baina batez ere Italiako urdaia espiko bat, ez? Eta ez da, urdaia espiko serranoa, ero urdaia espiko iberikoaren berdina, baina antzekoa da, eta guk errezeta hori izaten badu hemen errezeta bat non prostituto gotatzen zaion, urdaia espikoarekin egin aldu errezeta hori, hartu aldo egu, hemen Baionako urdaia espikoa, erolako Terueleko erolako urdaia espiko bat, eta errezeta egin aldu. Baina, gaur itzengo pixka baita prostitutoa, azalduko du zer dan, eta ezberdintasunak, serrano ero iberiar urdaia espikoak eta prostitutoaren arteko ezberdintasuna. Hori da. Nik egisa esan prosciutoak egia da, egongo direla. Nik prostituto esaten da, zuz nola da? Prosciutto. Prosciutto. Egia da, kalitateak eta kalitateak egongo direla, ez? Ze olakotan bebai, urdaia espikotan bezala. Urdaia espikotan bezala, baina ez dakit, ona Euskal Herrira bakarrik, txarrak eltzen dien edo, baina ez dakit, hori konparatzia olako urdaia espiko bat, hau gozua zauen, ez? Prosciutto batekin, ez dakit, igual hori italiara ez nazelako joan prosciutto honenak jatera, baina nik probau ditxudanak behintzat, nahiko simpliak. Bai. Pentsau izan jat, bai. Beraz... Ez dakit, a ber, lan iteko bia dira urdaia espikoa, azkenean, atzeko hanka, eta horiek onduta. Prozesua bietan oso antzekoa da. Hau da, bietan hartzen da, eta bietan gatzetan jartzen dira aurrena. Gatzetako denborak aldatu egiten dira. Hor, prostituta berez
gordinagoa ero den urdaiazpikoa da, hor serranoa eta iberikoa lehorragoak ero onduagoa daude, baina egia da, gatzetan, 2 hilabetean izaten ditute prostitutoa, eta bestea, serranoa ero iberikoa, 2 aste inguru, baina gero gatza pixka kentzen diete eta zintzilik usten dute beste denborat, oraindik gatza hor lehortzen ari dala, izaten dituzte zintzilik beste denbora batean, ez? Gero prostitutoa eta hauek garbitu egiten dira biak ondo garbitu, eta gero lehortzeko prozedura dago, ez? Lehortzen jarri bat dira. Hor, esan. Ez, fijatzen basada, orako pizzatan eta aukitzen da behenean, egoten da pizza, prosciutto pizza, ez? Edo prosciutto fungi pizza, hori da, barrengorriak eta urdaiazpikoa. Hor, biteli, prosciutta gero, egin da gero botatzen, kanpoan botatzen, ero labean. Batzuk labian botatzen da, orduan. Zuk hau, imaginatzen zu labian sartzea? Ez, mesedez. Horako urdaiazpiko batekin, ez dakit, gordini da jatekoa. Orduan esaten dut, ez dakit. Bi osai ezberdin, zaporean ben abaritzen da, bat, prosciuttoak oso aldera gehiago da, elikadura, betu, hor garrantzitsu, Italiako prostituto ezagunenak dira Parmakoa eta San Danielekoa. Parmakoan, Parmako gazta, elikadura aldetik, pentsuak erabiltzen dituzte, belarra, eta baita, honek gatzura, sueroa, Parmako gazta eitetik soberan geratzen dana, hori txerriei ematen zaie. Eta horrek bere zaporean ere, ematen diola bere ikutua. Denek ez diote ematen, baina kalitatezkoetan, ur hori erabiltzen da. Gero, iberiar txerriak, eta hori bere ez da, ze batzuk ez dakire, serranoa eta iberiar txerrian arteko ezberdintasuna, serranoa izango zen prostitutoa bezalako olako durok, ero beste 2 espezie erabiltzen dira, hau da, txerri zuri bat izango zen, serranoan erabiltzen dana, eta prostitutoan baita txerri zuria, eta iberikoa, iberiar txerri iteko, izaten dana, iberiar txerria, txikiagoa dana, ilunagoa eta hori. Dau, arrasan desberdintxasuna. Hori, arrasan dau desberdintxasuna, eta gero elikaduran gainean bebaiz, alda izan, serrano urdaiazpiko oso bat, ze bakarrik, honek eskurrekin eskurrek, bakiz esaten zuen artista, horre, beti esaten dala eskurra gora, eskurra bera. Gaur egun, Espainian gehien saltzen dan urdaiazpiko haue iberikoa, eta gehien saltzen duenak, esaten du, belarra oso garrantzitsua da. Eskurra jan behar dituzte, baina txerri horiek belarra espadute jaten, gero, ez diela, astea eta kosta egiten diela. Orduan, eskurrak bai noski, ezin dira falta, baina belarra ere, orduan, lehortea ero badago, belar gutxio dago, eta nabaritzen dala pila bat, gero, iberiar txerrietan da hori. Jarritu. Zituenak izan ez, badauzela, serrano, batzuk esaten da, iberiarra askoz behonaua. Gauza da, iberiarrak ez ditxunak eskurrak jaten, eta serranoak jate ditxunak eguneko eskurrak. Orduan, hori bai desberdintasuna dau. Hemen txegu, gure tipura karamelizatzen, eta gero hau, urdaiazpiko apurtxo batekin. Eta esnegai lodi honekin birrinduta hori joango da plateran oinarri. Beraz, hau, utziko karamelizatzen edo erregosten, hau, astu arte. Baina ez astu gehiek. Aukeran. Ego desan kolore hau, hemengo hau, ez da egokiena ere. Ez da egokiena. Utzi goxo, poliki, emeki. Nire honen lana, bale. Hori da. 3 buelta eskerretara 2 eskumara, esan? Hola esan bai. Adi, hori biriko nazia, zera soi esan. Eta bitxartian nengo itxugu, gure piparrak. Ni piparrak frigitxuak jate itxut, baina gixo gustatzen jatolan plantxan eta. Eta ingo itxudan adie batzuk osuak eta beste batzuk igual. Honena da, olio asko kien patri. Eta oli hori gero erabili patata frigitzeko, oli hori erabili patata tortilla bat egiteko, oli hori erabili beste edo zer erregosteko, eta beti piparran zaporearekin. Hortuan dauzkagun batzuk, gorde itxut, itxeko laiztaren bioten erresta bat. Bai. Bixar. Alegia, bai. Zein biot, hau, bakaiau tortilla, rosariona. Eta orduan horretako berak esaten zaren horan etrukua, zan pipar batzuk, pipermin batzuk lehen hau frigitzia, eta gero olixo bertan hortan, eitxia, tipula bere tortilla famatuan dago. Hori niri entzun nindun telebistan hitz egiten, hori esaten nuela, eta seguru. Patri, hori niko urteak esan nuela, eta urte gehiago egiten nuela. Telebistan hasi baino lehena hori egiten genuen,
azkenean... Bueno, xari hue bai, traizia guka, Seguro, berea igual, azkarra hori ez dakit, biok era bat, ez dugu borrokatuko gure arten, ez gara borrokatuko. Bueno, hemen, serranoekin da jarrituta, eta txerri kontuekin, gutxienez, adina, 6 hilabeteko adina izan behar dute gutxienez, hil baino lehenago, eta pixuan, 80 eta 115 kilogramo bitartean izan behar dituzte gutxienez. Hortik gora. Eta beti bakizu iberiar txerria txikiagoa da, zegatik, bale motabai, daraman bizitzagatik. Hau da, azke bizi dira, ibiltzen dira batera eta bestea. Estres barik. Estres barik. Bueno, auskalo, estresa zegoen, uste hor hartzaiak ez direla gizentzen ez da izertzea, hauek hartzaiak inatzetik ibiltzen dira, mugituko ditu alde batetik bestera, eta venga, jantzazue, handitu behar zaetela, eta... Gizentzia ez da lantxarra bez, Zein? Gizentzia ez da lantxarra bez. Beraien lana? Bueno, auskalo, ja gero jakiten bauzu, gizendutakoan zer daukazun, zute jakiko, bueno. Azkenean, bueno, bukatzeko, labur bilduta. Prostituta eta hori, prozedura berdina, denborak aldetzen dira gora eta bera pixka bat, elikadura ere aldatzen da pixka bat, eta gero emaitza, batez ere emaitza da. Bitu, beste bat prostitutuan garrantzitsua dela, lehortzen jartzen danean, ezur gabe. Ia ezur guztiak enduta, ez da guk hemen daukagun irudia, ja hemen ezurretik zintzili dagoena, ez? Ja dagoeneko forma bat eman da juten da, barruko ezur bat utzi alzaie, baina bestela ia ezurra danak enduta joaten da, eta zaporea batez ere gordinagoa da, zan dezagun, prostitutuak ontzeko sasoia nahiko laburragoa da, ze hemen urdaiazpiko ondutako horrek esaten dira gran reserva o reserva handiak eta hoiek egon aldira 38 eta 40 piku hilabete bitartean izan aldituzte. Orduan, bueno, emaitza hemengo urdaiazpikoak espainola hor lehorragoak izango ziren, gaztiagoak, eta bestea da gozoaldera gehiago eta gero gordinxeagoak. Erabilpena, bietan erabilpen berdina inalda, eta aukeran niri gehiago gustatzen zait. Urdaiazpiko iberikoa, o esan dezagun, serrano on bat ere, nik ez diote atzera ingorri. Lehenko gurean nabi nolako podcast bat entzuten, eta gonbidatua, Londresen da ibilizala bizitzen. Eta esaten da, pixukidiak, lehenko aldiz ikusi zabenian, bera mutil batekin bizitzala, eta gabonetan erun zauela, olako urdaiazpiko hanka bat. Eta lehenko aldizan, berak hor urdaiazpiko utzi zaben, mai gainean, gero joen zan lanera, eta bueltan, pixukidia, beldurtuta da, animali hanka bat daukagula sukaldian. Eta esaten, urdaiazpikoa da. Eta berik, kontatzen zaren anekdota hori, esan ez, eske jendia, haino itxuta da, igual, ez dakit, olan pakete baten ikusitxa, arritxu insotzala pila bat. Ja, baina, zu, pentsa, Patri, gu ere, ez dakit, lan ikasten zaudela, ez dakit, Tailandiako norbaitekin, eta bere amak bidale dizkio, kajatxo batean, zer eta eskorpioiak. Bueno, ez konparau, mesedez. Patri! Kaja bat hartu eta sukaldera heltzezara eta kaja bat hartu, zeitxura hona doker, irikita eskorpide. Bueno, ez ezatu, ez da zu karramarruak aukritzen baitxuzu? Baina guri karramarruak, baina zu ez... Baina antzerakoa die. A ber, gure etxean eskorpideak ez di horren bestetan egoten. Batzutan onartzen du jaten ditugula, baina zuk ez zinen bat baino gehiago harrituko zan. Eta nik egia da eskorpioia Tailandian izan ginenean jan genuelako. Eta gaur egun, nire pisu lagunak, eskorpioiak ekarri dituela ikusten badut, enaiz izango ni salto ingo duena aie jatera. Segia esan zena izu esatia. Aura zan olan, otarraizken asalak sojarekin kurruskari utzuta. Osea, zaporia, sojan zaporia zeukan, eta kurruskari, ze krun, zaporia zena. Ez zeukan ezer zaporia. Orduan nik esango dut, zutetzako dena, Amak bialdu izkizu etzetik, eta nien eiz izango, placer rauk enduko dizuna. Utzi nire urdaiazpikoarekin, lasai, txak, urdaiazpikoa, eta honek moztu, artistak bakizuen nola, eskuz mozten diten, baina prostitutua beti makinarekin mozten dela. Bai, prostitutua nola fin. Ez dituzte olako... Izango dituzte, Sevillanak eitzen urdaiazpikoakin, arroxak eta olako formak. Auskalo. Hori bai dela politia, Zein?
Batzutan olako lehiaketetan eta ikuste zu holan dantzari bat eta soinekua urdai azpikoak nintzen dabiela, arroxak eta formak eta... Benetan zaude esaten? Ez da zuzakura ikusi? Ez dut ikusi. Urdai azpikoa, hau, benetako urdai azpikoa hartita zintzilik soinekotik? Ez, jartzen dago olako panpin bat, barri bat edo, eta gero gona jartzen dago lan, urdai azpikoak. Baina jateko jendeak hartzeko? Claro, apaindura bezala. Ez da zuzakura ikusi? Ez dut ikusi. Ostras, hori da, horterada bat. Niretako. Patrik esana... Nire gustorako. Bai, a ver, bueno, ero artelana. Bai, gustuak danetari dauz. Bueno, hemen txe, nik zigorra indotzak kasu, beraz, hor frikitxu ditudan oliotan, hemen txe, patata batzuk. Erronka bat daukat aurtengo urterako, Patri. Bai. Bai. Ale. Zai ikusten dut, Zer? A ver, ensaiatzen hasiko gara. Bai. Zigor. Ai, zigor. Vale. A ver. Ez zigor. Ez zigor. Venga, nik uste du lortuko duela, venga. A ver, zuek errepikatu. Patriekin, bat, bi... Zigor. Benetan, eske... Oitura, nik egia da, sentitzen dute. Zornotzako lagun, Zornotzatik Bilbo aldera, zigor esaten dute. Eta, ni tripako min pixat emate dit. Baina, bueno, han holan esaten da, eta bereien nire izeneko lagun guztiak, dira zigor, ez dira zigor. Eta, Durango jaietan aurten ezagutu nuen, bat, zigor, dala 71koa. Eta bera, eta esan zian, eta zuze urtekoa zara, eta ni 74koa. Jo, nik uste nuen nintzena lehengoetakoa, 71koa, baina ez dakit nuen aurkitu zuela bat 78koa. Eta bera dakidala, berak indu ikerketa bat, hola, kako txartean, Bai. Gure izena, nortzuk izan ziren aurrenak jarri zienak, eta aurkitu duen... Zure klasean 3 zauzen. Bai, 74 eta 75, bai. 3 ginen, gela berdinen, ez, ikastola 8. mailan izan ginen bakarrak, eta denak 3 gela berdinen, 8. mailan. Pentsau. Baina honekin zuen, eta hemendik, txoriene abildue.itb.eus idatzi ezautzen baduzue, zigor izeneko norbait, 78 baino lehenagokoa dala, idatzi guri mesedez, txoriene abildue.itb.eus ezautzen dut, zigor bat dala 76koa. Guk orain arte dokumentatuta, txantxetan ibili ginen, jaiak ziren, Durango jaiak, han bioko gustora, trikitraka, 78koa da. Hori, oindala gutxi komentauz, ospetsu inzan olan broma tartien eta, inzabiela horako WhatsApp talde bat, Espainiako Pablo ia guztiekin, edo zauzen, hor, ez dakizen bat ebal, 275 Pablo. Mila, izango dio, Pabloak egon behar die. Osa, ez zien dana, baina intzabien holan, eta bakarrik, zan, Pabloak talde berdien egoteko, eta euren elkarrizketa zan oso gorazioso, kaixo Pablo, egunon Pablo, izan egunon, kaixo Pablo guztiei, gaur Pablo deitzen da, eta hola zan, horako elkarrizketa bat anik zate baina. Zagen beraz, egingo dugu zigor WhatsApp talde bat. Ez, hori ez dugu behar. Egia da, lehen geletan da hori gertatzen zan, egoten ziren, eta gaur egun saiatzen dira, gela berdinean, izen bereko, eta gaur egun nik uste dut abaniko asko saldu da, izen ezberdin pila bat dauzkadu eskoletan da hori, lehen euskal izenak ez zien horren beste, eta gelea berdinean 3 Igor, 3 Aitor, 2 Eneko, 2 Beñat, aurkitu alziren, eta orduan zein zan, bat zan Beñat, eta bestea zan, abizena, ezizena. Edo Benji, Ero zera? Edo Benji. Benji? Benji olako, ez da... Futbolean ona zienak, olakoak gure garaian, ona zana Dani deitzen genion. Dani piloa zeuden. Gure garaiko aurrelari oso bat izan zela baletikekoa. Beti esaten dauzen, neban kuadrian badau bat, Asier. Eta nire amaioa pila guztetan gako Asier, izena jarteko, eta Asier, Asi. Baina abizena dauka, Vicente. Eta orduan, zela deitzen dautzie, kuadria danek, Vicente. Eta esaten dozu. Ez que Vicente deitzen bazan, esotan inobez daituko Vicente, beti, Bintxe edo Vincent ez dakizen, baina, mundu zo, bai, Vicente, eta ez lehenunean nire nahiakin barrezka, esaten dau. Ez que bakitzu dauzela lotzabako batzuk kuadrian, isa ez dakixela, zelan deitzen dan bez. Osea, inbeste urtetan Vicente deitxuta, ez dakixe, Asier hori dan, izen politxakin.
Hori, nik hemen izan dizut, gure kuadriakoa, txitsi, zigor. Zigor berezi hartua oarbe askoa. Eta beti... Lagunentzako txitsi. Lagunentzako eta Durango erdiarentzako, Durangoko erdia ez daki bere izena zigor darik. Da, txitsi. Eta beti, eta inok bere izena ez dakit, Eta txitsi aurkitu zen enekorekin, nola dau Kanadako iria? Sí. Kanadan? Quebec. Quebec ez bestea? Toronto. Toronto entero. Toronton aurkitu zen, biak oporretan, Quebecen izan zen, bietako baten, ez da, Toronto Quebecen aurkitu ziren, kalen, pasio ondo zen, eta ikusi bat apestia nolako emango atzekaldea da, ai bala, ostra, hori txitsi da. Benetan. Eta bakotza bere bikoteakin, eta han aurkitu ziren, hau bai dala kasualitatea. Ordan kontuz, bikote laguna abiatzen mazu beste bat, estana zuena, eta nahi duzue joan Tokio, Toronto aldera eros joan, ze handik euskalduna egoltzen dira. Bueno, euskaldunak, gaur egun... Toki guztixetan. Hemen denbora apurtxo bat eskatzen dutzu ez, hau, frikitzen bukatuko, honek ez dauka besta holan kontakizun askorik, eta hau karamelizatzen dutzuko. Hau fenomeno da, Holako punturik ez duzu ikusi zu? Bizitzan, ez? Ointxe, bueltan etorriko gara, eta ondokan apurtxo bat gehiago nahi dut karamelizatzia, eta bueltan etorriko gara, birrintzen esne gainakin, urdai espikuakin, eta hori, eta platera bukatzen. Gola Toronto. Bueno, jarraitzen. Betxusako tipula, ondo karamelatua, eta hemen jarriko da, hau joango da, gure... Hau izango da saltza baina, Hori da, joango da, oinarri bezala gure saltzan, orduan. Saltza hau ez bakarrik legatzen dako, pasta baten dako, aragi baten dako, edozen dako, ona, zehauka, osaga goxo-goxuak. Esne gaina, hau da, esne gain freskoa, baina, haukitzen dozuena, kosinatzekoa, edo arrotzekoa, hemen esne gaina. Gora, eta gero, urdai espikua, Nik hori oso argi ez dut bukatzen ikusten nik argi, ez dakit, Patrik. Ne, duda dauzka, Alesek ere duda dauzka horren inguruan. Ez dakit ondo ustartuko ete duen gure lebatzarekin. Nik sarrerako moduan ikusten nion, eta baina, zen ez dute. Bai, ez. Konfiantza purbat, mesedez. Baina nahi dut esan, probatu duzu horrela bera bakarrik, A ver, Patrik. 74koa naiz, oso klasikoa naiz, ulertu behar duzu hori, nola da. Ez dakit, aukera nik ogi pixkatekin hobeto jango nuke. Nik, Konfiantza apur bat, esate dut. Bai, ziur, Patrik, ziur ondo da bela. Apur bat, ura bia dau, bestela esnia beba aukitzen badugu, esne gain lodia baino, esne gain fin. Salda pixkat. Kasu honta, karo, orduan arraiz salda, ero aragi salda izango zen errezetan dan, Patrik. Saltzan dako aragi salda. Eta gero lebatzan sartuko duzu aragi saldarekin, bai. Baiet. Lasai asko erabili alda, Ez da horre, ez pentsa... Etxuia... Kontua da, ni oin bai datorrekola gai interesgarra batekin, gaina sortzaileari idatzi nion lengunean. Goxua, Bai. Erra. Goxua. Gaina zen kipula, badukar karamelatuta eta gozoa, eta baduka ikutu gozo bat hor. Hori da. Bueno, esan zein behar duzun, nik gai mamitsua dukatu. Legatza plantxan, berez, hau, sartagina jarreo topera, hor da, truko bat, ura tantakana? Ez, mesedez. Ez, ez dugu erabiliko. Baina, bero da guenean, ura tantak esartze dituzunean hemen bolatxua bihurtzen da, azten die dantzan, eta hori da, sartagina pres dauela kosinatzeko olakoak burdineskoak. Hemen, lehengo eta bain ekututa, eta ja bisiri daola ikusten baduzu, hau da, nik daukadan energia, ikusi duzu nola mugitu da. Bitu. Uija hori. Kontua, botatzen duzuenean, olioa berda botatzen duzunean, kea atera berda. Ziratik hor ikusi berda, hau oso bero dagoela. Orduan, beti, jendeak esaten diate, nire sartaia txarra da. Ez, zuen sartaia jarrizta zuen bero, eta bero dagoenean, botaio zuen olioa, ez bota olioa zaetik, baizik, eta bero dagoenean, eta ikusiko zuen nola horreztan itxasten. Baina bero, benetan bero egon behar da. Hor botatzen duenean zaratein behar da. Itotzen nahi. Bueno, bero kontuekin gatoz, ze asmatu dute, Donosti gastronomika, atala da elektrozukaldea. Elektrozukaldearen atzean daude Digimasa ez dakizu berentzako nordan, eneko
Azpe fisikaria, hau NASA dauen fisikari euskalduna, artista bat, Euskadi Irratian, astero, oraindik urten ez dut entzun, ez dakik jarraitzen duen, baina urte pila batean horren ondana. Eta zeatara dago? Ba, bera eta Julen Bazekin batera, eta nola da, Jon Sola, elektrizitate munduan da, espezialista danakin, atera dute elektrozukalde. Hau da, holako zukalde berezi bat, non elektrizitatearen bidez, kilo bateko txuleta bat 10 segunduan egiten da. 10 segunduan? 10 segundutan. Hau da, hamburguesa bat egiteko behar dugun energia, honek hartu, eta plantxa normal batean, hamburguesa bat egiteko behar dugun energia, honek hartu, eta ingo zituen, zenbaki apuntatu indut, ez dut. 4.517 hamburguesa ingo genituzke, ura egiteko plantxan behar duen energiarekin. Honekin... Baina hori ze asmakizun da? Bueno, ba hori da gauza bat, ez da nola doan. Oraindik Julene idatzi nion, hau atara zanean eta notizia izan zen, nola funtzionatzen duen, ni gainetik irakurri nuen notizia, baina zirikatzeko idatzi nioen. Julen, probatu duzu txingarretan eitera txuleta bat? Txingarretan erretako txuleta bat, zoragarri geratzen da, eta bera, jaga, zigar, zueti zirikatzen, bueno, ba, etorri eta erakutziko izut, eta, bueno, ba, horre, garena jatetxera juteko itzordua dauka Julenekin, eta honen inguruko zerbait gehiago dakidanean, ekarriko izuet, baina auskalo, etorkizunean, ba, honekin kozina, elektrizitatearekin kozinatuko ete dugun, ero zelandan. Labe antzeko bat, olako zerbait ikusten holan, zerbait fina, barruan sartzen dela, ez dakit, baina, bueno, ikusten da, bero asko ero askar ematen duena, eta duela urte batzuk nik suposatzen du, padre, indukzioa etorri zanean, ba, antzeko zerbait esango zuen jendeak, ez? Ze, indukzioa etorri baino lehenago, ba, bitrogena meka zegoen, neiko askar berotze zuela, baina hori baino harinau, ziren, erresistentzia horiek, elektrizitatearekin berotzen zirenak, eta sartaiak horregi esan, tardatzen zuen desente hartzen temperatura, ez? Gero, esan zutenean, ba, indukzio etorriko da, eta segundu gutxitan sartai batek temperatura hartuko du. Jenteak ez zuen sinistuko. Eta, bueno, hori ja gaur egun, ba, etxe guztietan daukagu, eroia gehienetan. Baina, 10 segundo, ondiokan pentsatzen nabila, pentsatzen oso gutxi. Eta gaina, eske da, 10 segundotan nola usten du? Guri txuleta gustetzen zaigun puntuan, hau da, gutxi eginda... Ez da egin nik, hori egin zen ez da egin. Juan, ikerketa itxera, ekarri informazio freskoa txorienera, eta... Hori da, elikagaian barruan 100 graduko temperatura, baino gehiago zeitun ematen du. Hau da, hor bakizue, mikrobin labeak barrutik kanpora kozinatzen duela. Eta horrek egiten du, hori barruko molekula moitu egiten ditu askar-askar, eta horrekin lortzen da temperatura o berotasuna. Ez dakit, ez jakintasunetik, benetan esate dizuet, bakarri dakit hori prensan eta agertu ziren denborak eta hori esan ziren segundua gutxitan zehartzen zuen da, nahi nuen hemen aipatu, baina gaur tartetxoa bat ara du eta kontatzen dizu. Hementxe zigor, saltzean joguna, oinarri? Nik uste nuk gero saltzen sartu behar zen duela. Bale, gaizku lertu dizut. Holaxe, jarriko legatza apurtxo bat, eta gero Ordan, urdai espikoan zan saltza egiteko, gero hor gainean... Bai, gero bebaiz, jarriko lasai, gero emongotu sobrauko apurtxo bat, baina... Alizek esaten du lasai espada sobratzen bera lantaldeatik, edo zer ingoten duela, eta... Bai, ikuste dutzat komprometituta. Era bat, beti, eguneko egun. Eta, behitxo, honekin holan jarriko ditugu. Zatitxo... pare bat. Ni ja urduri jartzen nahi, zarrezkatatako dut. Labanik ez du behar hemen, ez, Patre? Beraz, edamameak baino, holan, patata... Aukeran, bai. Ondo egongo zen gai moduan hitz egiteko, baina, bueno, aukeran nahi dut jarri duzun euskalduna, ero hemengoa. Bai, hemengoa, gure hortukua. Guria, bai. Urbilekoa, hementxe, legatza, urdai azpikoarekin. Bitali. Patatan saltza, Nik, bitxo, lehenko... Hau bai ez duela inoiz probatu. Urdai azpikoa eta lebatza.
Txarto ez da jongo. Bito, saltzaren gozoa. Urdaiazpikonen gazia. Eta lehatza hor lehun da. Eta proba patata txaputxoa. Kombinazioa. Bito, piperra bezartuko jo. Piperra, pikanteak? Oso. Bai. Ez da. Bueno. Hemendik tataki batera. Noren txanda da orain? Izena, noren txanda da orain? Tatakiarena. Ez, nok prestatu behar du tatakia? Zigor, Iturrietak. Zigor? Behi tatakia, ero hobe esan da, bisonte tatakia. Gauza desberdina diela. Bai, lehengunean erabilik duen hau, entrekota bisontearena, hemen bisontea oporto eraraiteko, eta egizan oskailuan neukan, eta hone bakizue, pixkat onduta hobeto daude, 2 ordu lehena oskailutik atara dut, eta orain tatakia ingo du. Nola ingo dut? Horrelaxe. Lehen bizi saltza egiten jarriko du. Horretako, bermuta, soja saltza, limoia sala, lima sala, azukrea eta jengibra dutza irekin aldi bat eman eta gordingo. Jarraian, almendrak txikitu, pistatxoa txikitu eta sesamoarekin hasi ondoren, hortik entrekota pasako dugu eta sartaian 4 aldeak segundu batzuez egin ondoren, zerbitzatuko dugu, moztuta xarra finetan saltzarekin. Berezia, beraz, Oportotik etorri jaku Japoniara. Japoniara, Tokiora. Bisonte honek ze hitz egiten badu, hitz egingo bazuen esango zuen. Hau da, bizi eman didatena. Bueno, esan dakoa, soja saltza lehengo, hemen, gero, bermuta, txuria erokorria, gorria aukera nobeto, baina txuria geneuken, eta txuria bota dio. Osondo. Gero, azukrea, koiarakada bat, gutxi gora bera, jengibre hau pixka botako dio, horrela. Pixka bat ez mutxo. Hori da, eta hau pila bat. Eta orain, laban txikitxo batekin, bueno, lima, laranja ez limoi baten, azalan atal batzuk, eta hau izango da, bueno, irekin aldean emango diona zaporea. Bien bitartean gero, jongo nahi zoin, hemen almendrak eta pistatxoa dauzkat, eta horrekingo dituguna da, txikitu sesamoaren antzera itziko ditu, eta erorti pasatuko ditu. Atzo zetako ditu nizun, Patri? Sesamo beltzaia, ez dakit algordako belarden da baten, aukitzen da baina, 2 desberdinetara joan nintzen, eta deitxunotzan bueltan zigorri, ez dut aurkitzu. Bai, hemen berez, gero, sesamo txuria eta beltzak initen da, eta holan kolore ezberdinak eta geratzen dira, nik aurkitu nuen tokaten sesamo beltza, baina oloko pote bat zan. Eta esaten duen, eta, bueno, 10 euro zien olako potea, eta gero, bai, ez dakit, taina ingo dut horrekin, nola erabili bai, baina... Ez dauka zentzurik eta esan nuen, ezeraz. Bueno, sesamo normalakin, ondo. Bai, bueno, tatakiak da, bueno, Japoniako errezeta oso ospetsu bat, nahi dago esan metatua, eta horrek itxeotza erreferentzia, kosinatzen den moduari, eta ez dakitin noiz bat ikusi duzuen, ezin zari konfundidu tartarrakin. Tartarra eta tatakia desberdina die. Tartarra da lauki txikixetan eta gordinik, eta tatakia da lauki haundixetan, plantxan, kanpoti bakarrik, barrukaldea gordinik, saltza batekin lagunduta. Ja, gustora geratu zera. Ondo, inaldu, ondo ustartzen du bion arte. Gehiago. Bai, ama behar dut hainek. Ni hau, bizikletak ikuten garenean, eta pintxatzen duzunean esatu. Venga, perro eta amat. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Bai, ontxe bai. Bueno, beraz, ez da aukiko sesamo beltzan koloria, baina pistatxuana aukiko dau berdia, eta larroxa putxo bat, olan azalana, eta politxa geratuko da. Bai. Hori ziur. Orduan hori, kanpotik holan da kurruskari, barrutik gordinik, eta inda putxo bat aldietatik. Esaten dauen, naiz eta Japonian daukan jatorrixa, daukala, bueno, euren inspirazioa izan zala, Europan jaten dugun aragia plantxan. Behi horienekin.
Ba, esaten dabe bai, zita baterako, dala, holan, perfektua, lehengo zita baterako, Nikolakoak aspaldixan ez daukatela. Eta tartaki holan gordina eta gotzezun bat holan, Ba, bai, ze holan geratzen zara, da zehose dotoria, holan, ba, ez dakit, erakusten dauela, bidaiatu indozula, eta... Red Velvet, ez da beto. Red Velvet, ez dakit. Bueno, zuek, EITB nahieran jarri, eta nik uste dut, txorieneko edozein errezeta ona dala zita baterako. Tripaki batzuk, sagartarta bat, atakia. Kaixo, hemen prestatzen dute Euskal Txerriaren tripaki batzuk ikusgarriak ez da izan. Bueno, lehenengo zitan hori atatzen maizu, ja konfiantza dagoela, eta esatuzu, honekin betiko. Honekin, hau, eskaini badai lehenengo, ero inoiz ez, gila. Kinoa bat, holan egositxa, edo... tripaki batzuk, ataratzot lehenengo zirak. Hori da, benetazko amudioa. Gaurkoz nire bikotea ezagututa, kinoatara banion lehenengo egunean. Etzineten batera egon. Plaka! Agur! Eta jaino hor, gatza, piper beltza hemen, eta orain, tak. Tak. Ez da tak, tataki da. Tataki, eta tataki. Minutu bat gutxienez tataki bakoitzetik hemen, sartaian. Orduan, eur emango dio sartaiari, eta olio pixka bat. Eta ero, tataki. Ez que ontxe barriak alde batera. Irekin du. Ekusten duzu, hemen ja nola irakin duen azukrea disolbatu da, eta orain utziko hor pixkat limaren zaporea eta ardezan iskina batean. Basikol, bakitzu, bihotzekoa dela gaixotasun bat, eragitotzala, Euskal Herrian pila bat jendei, urtero mundu mailan 18 milioi pertsonen eriotza eragiten dabela, eta bueno, badala, Hala ez, ni errekonez, Patri, zue, lasai jo. Eskerrek asko, Bai. eskertzea ditut. Ez da zerik. Eta lau eriotzetetik bat, izaten dela normalian, bihotzekoa, emonda edo kardiopatia baten ostian. Orduan, hori ekiditeko bai, medikuek ematen dituzte, holako gomendio batzuk, behintzat saiesteko, danak ez die saiestuko ze oso zaila da, baina, bueno, apurtxo bat bizitza osasuntxuagoa eramateko. Eta ekarri dizki duzu? Bai, azkenian die, zehose... Zentzu, logika, behin baino gehiotan aipatuko genuela ziurrenik, ez? Osasuntxu elikatuz, Vale. kirola ez, edo apurtxo bat mugitxuz, 30-60 minutuz ibiltzia egunero, behintzat hori bai. Bai? Ez da kirolekin behar? Osea, ez da zetan izan behar kirola egira, baizik eta... Gero, esaten dago bai, gainpisua hori ekidinein bia dela, ez da inungo lodifobia batengatik, baizik eta zure gorputza bai, esfortu gehiago inbidagoelako. Orduan, hori, zer handoia? Deskantxauz. Oin, kontua da, buelta ematen digon bakoitzean, sesamo hasiak, dantzan azten dila. Claro. Orduan, oin, hau da, momentu, hasieran, hori da, momentu horretan neolan pixkatadi onda, ai, tak, sudur zuletis, hartuko zaitoten bat. Ez. Ah, vale. Besterik, beste gomendiorik? Ez, estresa kontrolatzea. Ba. Hori apurtxoa saiagoa, pertsona batzundako, baina, bueno. Eta tabakua bai guztia. Beraz, bueno, lehen esan duguna, zentzuna, gomendioak, bizitza osasuntxu bat eramateko. Bakoitza badakizki. Bai, nik uste dut. Eta horrekin, bueno. Nik egia da ez dakite adin kontua da nero, baina gure inguruan, nire inguruko, azken 2 urteotan, Durangaldean, bihotzekoa batzuei eman die, eta hori 50 piku urteko jendeari, eta izan ditugolako kasuak gero, gertuko, lehen entzun itezen da, ostra, ja izena tarpegia eta parramnaen bat berarekin botatako lagunak dira, ez? Orduan, eta bat oso kirolari, ez gero esaten duzula. Esaten dute hemen, kirola ez da izan, zain duen barra, baina hori beti ez da tokatzen da nahi. Ez da lotari xaratolan zenbakizekin da. Orduan, argi dagoena, ez bakarri bihotzer orokorrean, osasuntxu jan behar dugu, zain duen barra, ariketa pixkat ibilin barra. Ibiltzearekin nahikoa da, eta zoriontzu bizi. Zelau egunetako mundu hontan. Orduan, nik uste hori bai dela garrantzitsuan. Bueno, gure saltza. Saltza putxo bat. Eta
segundo batzuk esan dozu, baina igual minututxo batzuk, bai, baina lodia da, oso bai. lodia da. Kusiko zu, Patri, ataratzen Barrutik ez da dugunean, gordin egongo dala barrutik, Ordan da, bueno, zure zita honetakoa, Euskalduna zagardote gitarra jundakoa tolan, agian, ondo, izaten ez dakit. Argentinako edo lan gustaten gakiela Ostras. ondo egin ja. Pentsa, zita bat izaten duela norbaitek gure lankide berriarekin, ez? Eta atatzen diola holan aragia. Ojo, Bueno. igual. Ara idana gustatzen jako. Bai, bueno, baita. Bueno, Bai, eta hau, zigorrek, bisontiakin dabilitzen errezetia, baina gogoratu arrainakin beba itzen dala, egalusiakin, isokinakin, eta hola arrain desberdinekin beba itzen dala, beraz. Aukera hona da ikusi duzu ez dala eze betardaten, goxua geratzen dala, jota behitxu zelako puntua. Berorren puntuan dago. Erakutzi jo Ondo zuri. gustatzen zaizu? Bai. Vale. Bueno, gutxi gora azkenean da minutu bat alde bakoitza. Esan du segundu batzu, baina minutu bat alde bakoitza. Eta, bueno, hori, bilo, hemen guretzako, Patri, niku daukagu biru usketakin. Gero moztuko zu aputxoa gehiago. Hemen, txotxak pena da, ez dauzkagula txotxak. Nik bai. Bai. Honek. Nire txotxik onenak. Kuadriako prestatu nien hau, eta hau genuen, holan eskuekin hartu, plas, eta barrura. Japonia aipatu dugun honetan, Japonian sushi jatetxietan eta askok ikuste dituzu giri pila bat, goran, espali da estila moldatzen, eta jatetxekoak ez dut otzu. Erabili eskuak. Bai. Eskuekin sushi jatea edukazio honekoa da. Eta beit ataki hau ere, edukazionekoa da, eskuekin, eta batez ere lagun artean jatea. Zure lagunana azorduan? Bai, noski. Eskerrik asko, zigor. Bueno, eta hobetzen doa asuntua, hobetzen doa. Holan noskuakin, ez? Holan, hori da. Hau, bi iru mokadutxetan, Bai, hau ez da mokaduko, A ber, zirutzen jatzu. Lasako biguna, zelako goxua. Nau brutala. Italdi, oso. Oso ondo gabiz astia zen, bixar aste erdia, aste eskena, betiko errezetak. Nik aurreratu dutzuet, spoilerra hor bota dut. Eta zigorre? Zezan, zure? Rosario estiloko bakaio tortilla. Nire sekreto notziko dut. Torrela bia, gurera etorriko dira. Hala ba, etorri. Agur.